Beraz, hemen ekitaldia, eguraldiaz gero jarraituko du izketan, astera doa. Ongi etorri gaurkoan, iritsi dira, hainbeste gustatzen zaizkigun inauteriak. Eta urtero legez, kabialai kutxunak omendatuz emango diogu hasiera ekitaldi honi. Dakizuen bezala, aurtengo kabialai kutxunak, las chicas del archivo izan dira. Urte askoen zehar, artxibo parean izaten ziren beraien parodiak egiten. Parodia eta antzezlan askoren erreferenteak izan dira. Emakumezko protagonistak nagusi ziren. Eta ohikoa etzen garai horretan, horregatikan bereziak zian, vamos. Eskerrik asko eta eman diezaiogun txalo bero bat eta zorionak. Eta zorionak berriro ere, zerbait esan nahi diguzue, kontatu nahi diguzue, zuena da hitza. Ematen du joli beteku Oskar bezala. Eskerrik asko, kabialai, eskerrik asko Tolosa, oso polilla da, oso gustua gaude, ekarri digu recuerdo pila bat, falta dan jendea, eta baina oso kontentu gaude. Horre bada, kutxunak izatea. Gaina, itzoi oso gutxi biltzen da, gehiago ibegiago kergen duke, eta eskerrik asko. Berdina, berriz eskerrik asko, eta horre badara, ez da hola, Tolosarra balimazia ez da hola ezer gehiago, Tolosa kotxupinaza botatzeat, horre hau jasotzea, así que eskerrik asko, eta dedikatzei hau ezin izan duen nahi etorri, eta hemen ez dauden nahi. Eta orain, gaurkoan ez, baina urte guztian zehar izaten den Tolosako alkateari handuri pasako diotitza. Eskerrik asko, itxaso. Lehendabizi zorionak, eta nire ustez urtero asmatzen dezue, baina horten bete-betean asmatu dezue kutxuna sariarekin. Zuek irudikatzen dezue, konparsen nire ustez sustatu behar da eredu bat, ez? Lan asko egiten dezue, urtero gauza oso irudimentsuak, grazia handiarekin, eta nik uste toi badala, ez, Tolosako inauteriaren esentzia, ez, parte hartze hoi, parodiarako gogo hoi, eta, zuek bete-betean betetzen dezue. Bigarrena, itxasoari zorte hon opa nahi diot bere alkateetza hontan, eta, pozgarria da baita ere, Tolosan emakume bat alkate ikustea. Eta nahi baldin badezu pixka bat luzatu, ni prest ere. Eta hirugarren mezu bat, bai Tolosarrok eta bai Tolosatik kanpotik datozen guztik, eskaera bat, etorri ondo pasatzera, gogo honez, umore honez, eta batez ere, elkarri errespetua zor diogu, eta ondo pasaz, hoi da, batxukun ibili gaitezela denok. Venga, eskerrik asko. Bueno, eta
gehiegi luzatu gabe, ekitaldiari amaiera emateko, mila esker, ona hurbildu zareten guztioi, eta gurekin denok elkarrekin edo ostegun gizena ondo pasatzera gonbidatzen zaituztegu, eta hasi dezagun indartsu inauteri hasiera hau, eta goza dezagun. Gora Tolosako inauteriak! Oinatz, hortxe ikusi dugu irudia, benetan irudi alaia, irudi koloretsua hementxe udaletxeko plenoan eta honetan, handuk ere izan du, mezua, kanpoti datozen horientzat, errespetu zokatzekoa eta noski. Artxiboko neskak omentzeko momentua izan da hau, beraiek ere txalo batez hartu dituzte. Hauentzako inauteriak jasi dira, mozorrotuta ikusten ditugu, hauek egun batzuk aurreratu egin dira. Txupinazaren aurretik hasten dira hauek mozorra gazten, bai. Atera dute kuadrilla argazki hori seguru, etorkizunerako hor geldituko dela ez da, gaurko egun hau eta momentua oso berezia baita Tolosarrentzat eta baita, omenduak diren horientzat. Luzaroan gordeko duten argazkia, eta hemen ikusten dugu, jendea bere lekua hartzen hasi dela, esan dute une batetik bestera hasiko dela txupinazoko ekitaldia, eta zer iruditzen azkar batean aurreko urtetako pregoiak gogoratzen baditugu. Oso ondo, Josu, nik bizpahiru gogoratzen ditut, horrela ipatzarren azkar bereziki 2014an Jolanda Bartzina gonbidatu zutela Kabialai elkartekoek txupinazora, eta bera balkoian zenunean Barrantzale Bizardunek Nafarroako bandera erraldoia atera zutela, 2016an Kastelerrak heldu ziren Kataluniatik, eta urtebete beranduago Donald Trumpek bisitatu gintuen, estatu batuetatik, inauterien hasiera, Tolosatik bizina izan zuelako berak ere. Bai, ala da, azken 3 urtetakoak ere gogoangarriak izan dira, guztiak ere. Osasunari lotutakoak. 2022an koronavirus kasuak zirela eta virusez jositako piñata bat lehertu zuten plazan bertan. 2023an osasun publikoa jukatuz inauterietako udalbatzako ordezkariek udaletxea hartu zuten plazatik, eskaira erraldoietan igoz, eta iaz, kiroldeiko langileen greba mugagabea zela eta udalbatzako ordezkariei aerobik ikastaroa eskaini zieten, euren osasunak okerrera egin zuelakoan. Guztiak ere gogoangarriak eta egia esan, Kabialai elkarteko kideek lan handia egiten dute antzerki txiki hori prestatzeko, parodia horiek pentsatu eta antolatzeko. Eta aurten zerekin harritzen gaituzten ikusi dugu, balkoiak betetzen ari direla, dantzariak, zinegotziak, atera dira udaletxeko balkoira, plazan ez da harimarik kabitzen, eta hau astera doa, Josu. Bai, astera doa, txupinazo esan dugu amaietan. Dagoeneko 5 minutu baino gutxiago geratzen zaizkigu, 5 minutu inguru, eta une batetik bestera hasiko da parodia hau, aurten zerekin harritzen gaituzten, guk ikusi beharko dugu ere hemendik, zerbait ikusi dugu bainatz. Zerbait aurreratu genezak, baina akaso ez dugu ez. Kabialaikoak ez digute uzten. Primizia beraia utziko diegu. Sekretupean gordetzen duten kontua izaten da, gainera beraien artean ere, oso gizen batzorde horretan ere ez omen dute pistarik ematen, gutxi batzuek jakiten. Izugarrizko klaustroa dukate beraiek, eta hortxe, beraien gandik ez da hitzerdirik ere ateratzen. Eta astera doa, musika bintzat hasi da, jendeak entzun du. Jendea berotu dago, jendera festako goz, Josu. Festako goz dago, jendea, bai, eta musika zati bat entzun eta seituan hasten da jendea hemen saltuka, Eta guri bitartean hemendik irudiez gozatzea besterik ez dugu gelditzen izugarri, ez da nola dagoen plaza, zenbat kolore, zenbat jende, Nafar zubia, ez dakizu mardi txikiraino jendea iristen den, baina iruditan ikusten dugun bezala behintzat, plaza, lepo, balkoiak, jendez gainezka. Eta pregoia astear da, Josu. Bai, astear da, hemendikan esan dute astear daudela, eta ikusten duguna, txilabak ere gainezka, oinatz, azken urtetan bezala. Gaur, inauteri hasiera honetan, momentu oso berezi bat bizitzen ari gara. Orain arte, Tolosan, gaurko egunez gizonezkoak izan dira alkate. Eta gaur, lehenengo aldiz, emakume bat izango da alkate. Bazan garaia! Esan behar da, aurtengoa ez dela azkena izango. Ta niretzat ohore bada,
zuei aurkeztea aurtengo alkatea. Txalo zaparrada bat Itxasorentzat! Kaixo Tolosa! Mila esker denoi, eta batez ere, inauteriak aurrera eramaten lagundu duten emakume guztioi. 2025 urtea berezia izango da. Aizu, aizu! Itxaso! Bai? Berazubi auzoaren izenean gator. Zu alkate berria, ezta? Bai, alkate berria naiz. Galdera bazuretzako. Esan. Zenbat diru laguntza izango deu aurtengo festak antolatzeko? Diru laguntzak? Zertarako? Letizia, Berazubin abestu zuenetik, artista pila dietu digute haiek iruditzeko. Eta hemen hauetako batzuk. A ber, zein etorri zaizigun honea? Zetan gara! Tú me dejaste de querer cuando menos lo esperaba. Cuando más te Cuidado, quería, se te fueron las ganas. Pimpinela! Hauek aspaldiko die. Ui, ama! Se ha bajado la pata, Que vienes a buscar, A ti, ya es tarde, ¿por qué? porque ahora soy yo la que quiere estar sin ti. Contus, que se baja, Se ha caído una pata, Mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. Jamás te pude comprender. Vete, olvida mis... Letizia! Hoi ba, berriz etorri zaigu Tolosa. Polvo y ron, polvo a ron, Manuel, tú y yo, polvo a ron, vámonos, de botellón, polvo a ron, mariquito, mogollón, polvo a ron. Eta Kin Afrika! Bueno, a ber barkatu. Nik Tolosako hauek ez ditut ikusten. Iluiarekin itzengo dut eta faltseseako errekomendatuko ditut, bale? Itxaso, alkatea zehala, utzi hoi festetako zinegotziai, oain inauteriei hasiera eman behar dieu eta jaso ditzagun txalo zaparrada batekin aurtengo kabialai kutxunak. Las chicas del archivo! Gora inauteriak eta gora kabialai! Gora artxiboko neska kutxunak! Gora Tolosa! Gora ostegun gizen!
Eta hasi dira inauteriak, lehertu da festa beti bezala izugarrizko giroa dugu plazan, baita balkoietan ere ikusi dugu, balkoitik hasineko balkoitik Josu lehen Ikerrek aipatu den bezala Tolosanko elkarteak, zozketa egin ondorengo gloriek eta bota dituztela, hau izugarria da. Ederra irudia oinatz ikusi, ikusi nola dagoen plaza, ez da harimarik abitzen lehen esan dugun bezala, eta hor aldarrikapen mezu asko, globo horiek ere koloreztatuz, plaza koloreztatuz, eta ezagutzen dugun inauterizale batek esango luke moduan urte berri on, Tolosar batzuentzat gaur hasten baita urte berria, eta entzuten ari garen entzun dugun abesti hau esan da Sasiko Ipatxu, gaur egun osoan ez dugu besterik entzungo. Urte berri on zuri ere, Josu, urte berri on ikusen zule guztio, jalaxe da, ordu luzez luztatuko da oraindik jaia, hau hasi baino ez da egin, salto egiteko hastia soberan izango dugu, eta Leire, norekin zaude? Maialen aurrera? Ikustezue, hementxe dauzkagu inauterietako alkate berria den Itxaso eta alkate hoia daukagun Patxi, ez da? Bueno, bikote, ez temuz hasi dituzu inauteriak? Oso ondo, oantxe ja txupinaza bete berri dago, sapota berri daukagu eta ja urduritasuna ja jundia, jazta. Eta, bueno, aurten kargu kaldatuta zaudete, zemu sentitzen zeate? Nino, asko lasaiago, iaz baino eta beste urtetan baino. Claro, bere urduritasunak ni dauzkat. Claro, guain aldaketa indezue, normala da. Bueno, gaurko eguna nola ospatuko zue? Ba ez, urtero gauza bera egiten dugu, eta hemen izan geha, guain jungo geha kale jira itea, geho bazkaltzea, gero zezeneta, eta berriro kale jira. Eta gure lagunekin. Oso ondo diote, bueno, festara jaten utiko zaituztet, eskerrik asko, hemen ikusi duzue ja planak inda dauzkeala, eta hemen txegukatu da zuena da izan. Ederki Maialen, eta ikusten duzu, haze giroa dagoen plazan, Kabialai txaranga ere, bere elkarteko ere serkia joaz. Jendeak akaso ez du ezagutuko kanta honen izena, baina kantatzen badaki, eta ikusten ditugu, gazteak nola arire salto galde batera, haze olatu ikusi duguna txupinatzen, oraindik ere ikusten ari garena. Bai.